hasi zen orain da hogeita hamabost urte, eta Faian, papi pertsona, Jose Mari Esparta eta Juanjo Marko hartu zituzten eszedentzia edo utzi zuten Luzuriaga, eta hasi ziren editatzen beste liburu mota batzuk, memoria historikoakoak, baina ere beste hildo batzuk hartu zituzten, batez ere bere nahia izan zen Euskal Herrian pasatzen zena mundura erakusti, ez? Eta gero beste aldetik ere munduan sortutako iraultza esperientziak hona ekarri. Esaten den bezala, iraultza guztiak sortu dira idei batetik, eta ideiak bihurtzen direnean liburuak horrekin ja egiten duka bidea. Gara kooperatiba bat, eta hemengo etekinak egon direnean, inoiz ez dira banatu, beti inbertitzen dira proiektuan. Gure mesua baldin bada konpromituta gaudela Euskal Herriarekin, ez da izango zen oso logikoa inprimitu Txinan. Inkluso gaiak, batzutan liburu batzuk ez dira errentagarriak, baina uste dugu entera behar direla. Nahi dugu beste mundu justuagoa, feministagoa, ekologistagoa, gorriagoa, eta uste dugu liburuen bidez egin daitekela. Luzio Zudak esaten zuen bezala, egunero borrokatu behar da. Ez dakizu noiz izango den azken tanta, basoa gainditzeko, ez? Gure liburu bakoitza da tanta bat gure basoan. Eta izan daiteke egunean, liburu horrek egingo duela iraultza. Eta horregatik jarraitzen dugu gaur egun editatzen.